Irudi bitxi bezain irreal batek milaka biztanleren begirada erakarri zuen joan den astean Los Angeles hirian. Endeavour, espazioko transbordadorea, Kaliforniako hiriburu erraldoiaren kaleak zeharkatzen ikus zitekeen. California Science Center museora zeramaten. Han, transbordadore hartuko duen zentro espaziala eraikitzen dutenean, Endeavour museoaren gailu bilatuena izango omen da, museoaren harri bitxia. Hilabete batzuk lehenago, apirilean, Discovery transbordadoreak antzerako ibilbidea egin zuen. Izan ere, Washingtonera eraman zuten, Espazioaren Museo Nazionaleko bildumaren parte izan zedin. Atlantis transbordadorea ere ikusgai jarri dute, kasu horretan Cabo Cañaveralen, Floridan. Beraz, espazioko bidaia askotan ardatz izatetik, museoko pieza izatera pasa dira transbordadoreak. Transbordadoreak berrerabil zitezken lehen espaziontziak izan ziren. Koeteen antzera jaurtitzen ziren eta planeatzeko hegazkinak bezala hartzen zuten lurra. Berraztertu ondoren berriro jartzen ziren airean. Espazioan estazio bat eraikitzeko eta hornitzeko ametsa zuten Amerikarrek, eta ura egi bihurtzeko diseinatu zituzten transbordadoreak. Eta izan ere, horrela izan zen, espazioko transbordadoreen flotak Errusiarren ibilgailuekin batera izan zuen eta nazioarteko espazio-estazioaren moduluak eramateko ardura. Era berean, hornidura lanak ere transbordadoren zeregina izan ziren. Eta espazio-estazioan egin zituzten lanez gain, transbordadoreak hainbat satelite ere jarri dituzte lurraren orbitan. Enterprise izenarekin bataiatu zuten lehen transbordadorea. 1976 urtean egin ziren diseinua balioztatzeko lehen saioak, eta arrakastarekin bukatu ziren. Ondoren, errenkadan etorri ziren gainerakoak. Columbia 1979an, eta gero Challenger, Discovery, Atlantis eta Endeavour, urrenkera horretan. Transbordadoreetako bakoitzarekin 100 jaurtiketa egitea aurre ikusten zen, baina bakar bat ere etzen kopuru horretara iritsi. Azken Mohikanoak adibidez, Endeavour transbordadoreak ez zituen 25 misio baino gehiago egin. Transbordadoreentzako kolpe gogorrenak istripueran iritsi ziren. 1986an, aireratu eta oso denbora gutxira, Challenger transbordadorea lehertu egin zen. Barruan zeramatzan 7 astronautak hil egin ziren. 2003ko otsailaren batean berriz, kolpe berri bat transbordadoren familiarentzat, lurrera bueltan zetorrela, Columbia desintegratu egin zenean. Istripuen ondoren, NASA agentziak programaturik zituen transbordadoren hegaldi guztiak bertan behera utzi zituen. Gertatutakoa ikertu ondoren, 2005an berriro hasi ziren transbordadoreen hegaldiak. Discoveryren eskutik hasi ere. 6 urte geroago, iazko ekainaren lehen egunean, Endeavour transbordadoreak nazioarteko espazio-estazioa utzi zuen lurrera itzultzeko. Estatu Batuek martxan zuten azken transbordadorea zen, eta era horretan jarri zion bukaera 19 urteko zerbitzuari, eta aldi berean transbordadoreen aroari. Espazioko transbordadore hitz egitean, behin baino gehiagotan aipatu izan da, gizakiak inoiz egin duen gailu hegalari bikainenak izan direla. Horrela izan edo ez, garbi dago oso teknologia garestia izan direla. Uste denez, transbordadore bat espazioan jarri izan den bakoitzean, 350 milioi euro gastatu dira. NASAren transbordadoreak aparkatu eta gero, Errusiako enpresa bat transbordadore berri bat garatzeko lanean hasi da. Clipper izenarekin bataiatu du. Ibilgailu merkea izango da, berrerabiltzeko modukoa, eta azken urteotan Soyuz koeteekin erabili den teknologian oinarrituko dute. NASA bera ere, garraiorako ibilgailu berri baten proiektuan hasi da lanean. Transbordadoreekin baino, Apollo programan erabili ziren ibilgailuekin zerikusi handiagoa izan dute,
gizakiak gidatutako moduluak izango dira. Gehienez, 2 aldiz erabiliko direnak, eta askoz ere merkeagoa. 2016an proiektu biak errealitate bihurtuko dira. Ordura arte, lekukoa museoetan dago.